Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez Unat magazinera. Gaur martxoaren 27 da, astelena, eta gaurkoan elkarrizketa bat izanen dugu, eta interesgarria hemen gainera Iruñerriko inguruetan kokatzen den kontu batekin arituko gara, eta hegaztien zaleak direnentzat gainera berri interesgarria, garrantzizkoa. Izan ere, Arantzadi elkarteak hemen Iruñerriko udalekin kolaborazioan mapa bat egiteko ekimena publiko egin dute, eta mapa honetan, atlas honetan bilduko dute, hemen Iruñerriko hegazti kabigileen edo abiagileen nondik norakoak, ez? Non dituzten haien habitatak, zenbat espezie ditugun Iruñerrian, zenbat populazio eta bar. Gainera, zientzia herritar ekimen bat izanen da, beraz, horrek erran nahi du, herritar orok, zu eta nik barne, parte hartzen alko dugula, horko datu guzien bilketa egiten, ez da beharrik ornitologian nolabait ere erabat jantzia egotea, izan ere jantziak ez gaudenontzat, badire ikastarotxo batzuk, eta ikastaro horietan jakiten alko dugu, pixkat ezagutu hobe nola identifikatzen diren txori eta hegazti espezie ezberdinak, hemen Iruñerrian. Edozein kasutan, hori askoz hobe eta sakonagoa azaltzeko, Maite Laso, Arantzadiko ornitologia saileko ikertzailerekin egonen gara solasean. Guzti hori nima baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1871 urteko martxoaren 27an, errugbiko lehen nazioarteko saria eman zen Ingalaterra Eskoziaren aurka Edinburgon. 1976an, ia 1 urte beranduago, Espainiako poliziak 5 langile hil eta hainbat zauritu zituen Gasteizko San Francisco elizan ikasle eta langile bilkura bat galarazteko. 1977an berriz, martxoaren 27 zelarik, Tenerifen, Kanariar uharteetan, lainoaren ondorioz 2 hegazkinen talka egin zuten aireportuko pistan 283 hildako utziz. Eta 2008an Atapuerkako aztarnategian, Europan inoiz aurkitutako homo baten ezurrik zaharrenak aurkitu zituzten. Gaurko lerroburu nagusiak. Ollo konseiariak gizarte etikoagoa eta bidezkoagoa baten eraikuntzan parte aktibo izateko deia egin die herritarrei. 500.000 euro inbertitu dira Nafarroko Gazteriaren Institutuko 3 aterpetxeak doitzeko segurtasun eta eraginkortasun energetikoko irizpideen arabera eraberrituta. Nafarroko gobernuak eta Iruñeko udalak hiriburuko 3 hiri gorputzari eginiko aitortza kulturalaren ospakizuna partekatu dute. 2023ko Pirinioetako topaketek bertako planaren baitan lortutako mugarriak eta etorkizuneko erronkak aztertu ditu otsagabean, erronkarin eta nagoren egingo diren jardunaldietan. Osasun departamentuak informazio kanpaina bat abiarazi du 75 urtetik gorako pazienten, tensio handiko pazienten edo diabetesa duten pazienten hanturen aurkako botiken erabilerari buruz. EH Bildu gobernu aurrerakoi baterako aukera fidagarri bakarra bezala aurkeztu da. Koalizio abertzaleak azaroaren 28an Iruñan lehiatuko den zerrenda aurkeztu du. Nafarroko gobernuak foru administraziorako berdintasun plana egin du lehen aldiz. Nafarroko Patxaranak omenaldi egin dio ekoizle sektoreari Mueseko Endrinoren loraldiaren bestan. Hiriko instalazio fotovoltaiko handiena egiteko lanak datorren astean hasiko dira, Kardenal Ilundain ikastetxearen ondoko aparkalekuan. Europan bizitxaropena handiena dutenen artean dauden Nafarroko eta Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleak. 10 urte 11 dinamika proiektua abiatuko da Lesakan. Eta ea zer dugun agenda kulturalean. Aste artean, zinema eta zientziaren ziklo honen 6. edizioan zenbait film eskainiko dira jatorrizko hizkuntzan euskarazko azpitituluekin. Haien artean, Marrazoa, Juan Ignacio Pérez Iglesiasen aurkezpenarekin. Golen Baiona zinema aretoan atxaldeko 7etan. Eta Loreak Belaunetan kulturaren 7 ahots gazte dokumentala eskainiko dute
Kondestable jauregian atxaldeko 7:30. Asteazkenean berriz, Irriziklo 23 umore zikloaren barne, Mamma Mia bakarrizketa Beatriz Egizabalen eskutik. Nafarroko Antzerki Eskolan atxaldeko 7:00. Eta Lurra esnatzeko ipuinak, ipuin kontaketan, egonen da Maitane Perez. Bere eskutik izanen ditugu ipuine hauek aitzeko plazerra, 4 eta 8 urte bitarteko aurrentzat zuzenduak, Arrosadiako liburutegi publikoan 6:00. Hortzegunean, Prospektus, Bitae, Gontzal Uriberen antzezlana. Karrikirin, Nano Antzerki Aroaren eskutik izanen da atxaldeko 7:30. Larun batean, Naia eta Neo, ezusteko bisita, izeneko euskarazko txotxongiloak izanen ditugu Mendillorriko Zibiboxean, 6:30 7:30. Eta igandean, Ilargirantz filma. Zizur Nagusiko Kultur Etxean atxaldeko 6:00, sarrerak 3 eurotan. Baratza Bang Bang antzerkia Nafarroko Antzerki Eskolan 6:00, eta Pascal Irigoyenen eta Maia Iribarneren Bainolet filmaren aurkezpena eta bukaeran kontzertu txiki bat eskainiko dute atxaldeko 7:00 Laban. Goazen orain gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen alde zaharrak 130 etxe bizitza turistiko ditu duela hamarkada bat lehenengoa ireki ondoren. Nafarroan erregistratutako mota horretako 229 etxe bizitzen erdia baino gehiago biltzen du alde zaharrak. Estafeta, 15 eta dormitaleria 13 dira eskaintza handiena duten kaleak. Bizilagunek kritikatu dute establezimendu horien proportzioa neurrigabea dela. Argazkian Maigarde bere murala atzean duela ageri da. Izenburuan Maigarderen indarra. Mural berria Sadarren Osasunako jokalari ohiaren omenez. Bertze lerroburu batean, Uxue Barkosek 2015ko aldaketa izan du hizpide eta gobernu ausartagoa aldarrikatu du. Geroabaik distantziak ezarri ditu PSN-erekiko eta Madrilekiko jarraipenkeria txikiagoa eskatu du. Bertze berri batzuetan, 560.000 euro isunetan, elikadura katearen legea ez betetzeagatik, eta Elordi Zabaleta, Laso eta Imazen aurkariak bikoten finalean Tolosaren lesioaren ondorioz. Diario de Navarran, lerroburu handi batean, Nafarroak zerga galdu du erakargarritasuna lortzeko autonomien arteko lehian. Hobekuntzak mugatuak izan dira, foru komunitatearen autonomia gora behera. Argazkian pertsonen hilara luze bat ageri da, eta izenburuan gizarte segurantzaren blokeoa. Nafarroko herritarrek 6 hilabete itxaron behar dute hitzordua lortzeko. Azken berri batean, mendebaldean kezka dago Errusiak Bielorrusian duen edapen nuklearragatik. Putinek arma atomiko taktikoak jarriko ditu Lukashenko diktadoreak kontrolatzen duen lurraldean. Eta gara egunkarian lerroburu nagusian. Sakabanaketaren amaieraren ondoren etxera itzultzea aldarrikatu dute sarek eta etxeratek. Agerraldi bateratu batean salbuespenezko legeak desagertzea eta euskal presoei legedia arrunta aplikatzea eskatu dute. Argazkian berriz Ester Solana Txillidalekuko museoan ageri da. Izenburuan bere hitzak, ahots berriak behar dira Txillidari buruz modu zientifikoan idazteko. Datorren urteko urtarrilaren 10 urte beteko dira Txillida jaio zenetik. Eta berri gehiagotan gara egunkarian, hedabideak gobernu onbera baino eraginkorragoak zalatatzen, eta bertze erreportai batean, Hego Euskal Herriko politika taula desberdinetan jokatzen da. Eta azkenik Euskal Herria irratia, berri nagusian, osasunak Albaceten heldu nahi dio igoeraren ametsari. Gizonezkoen kopako final aurrekoaren sarreran zozketa gaur egin dute. Bertze alboko berrian, opera doinuak Iparralde Institutoko Metropoli Foralean, eta azkeneko berrian Euskal Herria irratian, Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartsa kalera aterako da larun batean. Gaurko eta biharko eguraldia? Gaur eguraldiak egonkortzera eginen du eta egunean zehar haizeak ere indarra galduko du. Goizean goiz euri pixka bat eginen du ipar partean, bereziki ekialdean, baina arratsaldean hodeiak gutxitu egingo dira eta zerua nahikoa garbi geratuko da.
Egunaren lehen partean ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta goizeko lehen orduetan bolada gogorrekin joko du kostaldean. Gero haizea indarra galtzen joanen da eta arratsaldean ipar ekialdetik joko du. Temperatura apur bat jaitsi eginen da. Eta bihar asteartean temperatura asko igoko da. Goizean goiz lainoguneak sor daitezke, baina goizean zerua hodei gutxirekin geratuko da. Goi hodei batzuekin hori bai. Hegoaldeko haizea suabea ibiliko da. Eguzkiari eta hego haizeari esker temperatura maksimoak 19-20 gradu ingurura igoko dira. Temperatura minimoak aldiz jaitsi eginen dira eta Araba eta Nafarroko zenbait lekutan izotza eginen du. Hegaztien zaleak direnak konten egonen dira, zeren duela gutxi berri on bat jaso genuen, izan ere, Arantzadik, Iruñerriko pentsatzen dut, hainbertze udal eta erakunderekin elkarlanean atlas bat egiteko asmoa eta ekimena publikatu zuten, eta intentzioa kasu honetan atlas bat zehazki hegazti abiagileen inguruan, pixket mapeo moduko bat ikusteko non dituzten habitatak, nola mugitzen diren, ez dakit zehazki zertarako, eta horretarako hain zuzen ere ekarri dugu, gaurkoan gure gonbidatua Maite Laso, bera Arantzadiko ornitologia saileko kidea da, ikertzailea baita ere, eta biologa formazioz, eta gaurkoan gurean, hementsen izanen dugu, pixket honen inguruan gehiago kontatzeko, arratsaldeon beraz, Maite, eta mil esker gurean egoteagatik. Kaixo, arratsaldeon. Erraten nuen Maite, ez dakidala nik zehazki ongi zer den hegazti abiagileen kontu hori, beraz, lehenik eta behin hortik hasiko naiz, zer da hegazti abiagile bat? Hitza pixka zaila da, baina azkenan da hemen gure lurraldean abia egiten duten hegazti espeziak. Hau da, dauzkagu jendeak segurazki badaki dauzkagula hegazti batzuk migrazioan, hemen orain edukitzen ditugula udaberrian bai udazkenean hegazti batzuk pasan ibiltzen direla, baina gero etortzen dira espezie batzuk gure lurraldera abia egitera. Orduan, eta beste batzuk neguan. Orduan, kasu honetan proiektua da hegazti abiagilena. Azkenean, garrantzitsua da hegazti komunitate guztiak ikertzea, baina lehenengo hasten gara hegazti abiagilenak azkenean beraiek umeak edukiko dituzte gure lurraldetan, eta kudeaketarako eta lehendabiziko garrantzitsuenak izango lirateke ikertzen hasteko. Garrantzitsuenak, erran nahi duzu Maite, nolabait ere faktibleago delako, erraisago delako, hoien inguruko kontrol bat eta kudeaketa bat izatea, beraz? Ez, errazago ez da kudeatzeko, espazio horietan dauden espeziak kudeatzeko garrantzitsuenak izan daitezke pixkat puntu ekologista batetik ikusita, ze azkenean hegazti hauek kumeak edukiko dituzte eta ondoren populaziora gehituko dira. Orduan, jakiteko zer daukagun eta zer kudeatu behar dugun, hasieran lehenengo atlas guztiak hegazti abiagilenak egiten dira. Erraten genuen, hegazti abiagile hauek, direla egiten dutenak hemen beren kabia, baina horrek ez du erran nahi urte guztia pasatzen dutenik hemen, edo normalki izaten dire hemen egoten direnak urte guztian, eta ez duten migratzen hemen dikar. Daude espezie batzuk urte guztian daudela, eta urte guztian daude eta hemen abia egiten dute, abiagileak, adibidez, txolarrea edo zozoa, igual jendeak pixka bat ezagutzen dituela, eta gero dauzagu beste espezie batzuk gure lurraldera etortzen direla abia egitera, adibidez, enarak. Enarak oso adibide argia da, ze jendeak ezagutzen du, neguan Afrikan ibiltzen direla, eta orain etortzen dira gure lurraldera abia egitera. Orduan izango zen espezie migratzaile bat, gure kasuan, gure atlasean agertuko da espezie hori, ze oso garrantzitsua da beraien ugalketa pixkat ikertzea eta jakitea zenbat dauzkagun gure lurraldean eta nola dauden. Beraz, Maite orain pentsatzen ari nintzen, solasten garenean hegazti abiagilez, erran nahi du hemengo abiagilez, erran nahi dut zeren hegazti guztiek egingo dute kabia nonbaiten, edo ez? Bai, espezie abiagileak da, gure lurraldean udaberrian dauzkagun espeziak. Udaberrian abia egiten. Bai, hori da. Ez dela nahastu behar, Maite, ni elkarrizketa prestatzen nahastu naiz, zeren egonez behiratzen gazteleraz eta batzen zuen nidikolas
eta nidifugaz, baina hori da bertze kontzeptu bat. Hori da beste kontzeptu bat. Hori da, daude espezie batzuk jaiotzen direnean, kumeak segituan abia uzten dute. Hori da nidifuga. Erderaz izango zen, espezie reproduktoras. Igual jendeak ezagutzen du gehiago, gure lurraldean abia egiten dutenak, eta horregatik ikerketare bai, orain hasten dugu pirila maiatzan zehar, orain etortzen direlako eta orain hasiko direlako espeziak abiak egiten, naiz eta batzuk jada hasi diren beraien abiekin. Aipatu duzu baten bat, txolarrea, zozoa, enarak, ez dakit, baten bat gehiago aipatzen aldi guztun, ezagutzen alduguna eta ez dugun ezagutzen, betxatzen ari nintzen zikoina, izaten aldela bertze emblematiko edo ezagunetako bat, ez da maite? Adiez zikoina izango zen, garai batean migratzailea zen, orain badakigu urte guztian zehar hemen ibiltzen dela, eta jendeak segurazki ikusiko duela neguan ere, baina hori da adibide bat, bai, gure lurraldean abia egiten duela, eta gero daude espezie txiki asko, txantxangorria ere bai, oso ezaguna da jendearentzako. Naiz eta neguan dauzkagun txantxangorriak ez dira gero udaberrian dauzkagun berdinak. Baina espezia berdina da, populazio ezberdinak dira, baina espezia berdina da. Eta gero dauzkagu, bai arranoak, bai espezie asko eta asko gure lurraldean, eta kasu honetan Iruñerrian, nola oso ondia dan, espezie asko agertuko dira hemen abia egiten dutenak. Eundi gora izango dira, segurazki. Hain zuzen ere, claro, batek pentsatuko du, ez dakit, nik behintzat errango nuke, Iruñerria hausen dena hiria eta zementua eta kotxeak izan da, hemen txori handirik, hegazti handirik ez da egonen, baina ez da hola, baita? Ez, Iruñerriko, ikusten bazue limiteak edo mugak nahiko handiak dira. Eta harrapatzen du bai iparraldetik, habitat pixkat eurosiberiano bat, daukagu beste eguraldi mota bat, beste klima bat, eta Iruñerrianen hegoaldean baia lehorragoa, eta horrek ekartzen duenara bai espezie biodibertsitatea handia, eta espezie asko agertuko dira Atlas honetan. Atlas honetan zer bilatzen da gutxi gora bera? Hau da, helburua da mapa bat egitea, non ikusten den espezie bakoitzeko populazioak non dauden, zer bilduko duzu Atlas? Bai, azkenean da, hegaztien ugalketa kontrolatzea ikustea nun dauden, nun agertzen diren, eta batez ere zenbat, ze ugaritasunarekin. Azkenean da, hegazti faunaren aberastasuna zehaz-mehaz, oso zehazki jakitea gure lurraldean zer daukagu. Hau, hain zuzen ere maite, egiten da, gainera bertze zenbait tokitan, ez? Badakit posible da, Donostian ere Arantzadik abiatu duela antzeko mapeo bat, ezta? Bai, Donostian hasi ginen 2017 urtean, okerez banago, eta Atlasaia 2021ean argitaratu genuen, beraz, norbaitek ikusi nahi badu, ideia bat egiteko zer aurkituko dugun Iruñerrirako, Donostian egin genuen, eta ere bai burutzen ari gara Gasteizen. Gasteizen gaude 2. urtean, aurten ere bezentxoak egingo ditugu, eta 2. urtean. Eta adibidez Donostian, atera ziren 91 espezie abiagile, oso zenbaki altua da, eta Gasteizen gehiago aterako dira. Beste habitat mota batzu dauzkatelako mendi gehiago, dauzkatere bai hiria, eta horrek ekartzen duena da beraztasun gehiago. Eta hemendik kanpo ere egiten dira. Adibidez lehenengoa Bartzelonak egin zuen, eta Europa mailan eta udalerri mailan, Katalunia mailan ere eginda dago, Espaini mailan, orduan, Atlasak azkenengo urteetan asko ikertzen dira, asko egiten dira, lehenengo gauza babesteko eta kudeatzeko batez ere administrazioak, kudeatzeko gure espazioak eta gure espezia jakin behar du zer dagoen eta ze zenbakitan. Eta hori da pixkat Atlasa hauen garrantzia. Kurioso egiten zait, zergatik aukeratzen dire hiriak, edo egiten dire mapeoak ere bertze ere muetan. Ez egitea, ipatu duzulako Donostia, Iruñerria, Zaigarrasulasean, Bartzelona, Gasteiz, hiriak aukeratzen diren normalki? Bai, normalean egiten dira, edo erkidego mailan, adibidez hemen Euskadin erkidego mailako atlasa egiten ari gara, aurten argiteratuko duguna, eta gero, hirietan egiten dena da zehaztasun handiagoarekin. Adibidez, laukiak, ikusiko zenen kuadrikulak edo laukiak, txikiagoak dira, eta horrek ekartzen diguna da zehaztasun gehiago. Eta kudeatzeko espazio hauek oso garrantzitsua da jakitea.
Eta hirietan espezie asko dauzkagu. Iruditzen zaigu agian jumar gerala natura espazio, natura gune batera, baina hirietan ere biodibertsitate asko dago. Hori azkenengo urtetan ere ikertzen ari da, dela hiriko biodibertsitatea, hiri biodibertsitatea deritzona. Eta hori ikertzen da, ze asko dago, eta egunero jendeak 21 espezie ikusten ditu erraz, naiz eta ez konturatu hor daudela. Ikusi eta entzun, askotan entzun ere egiten ditugu, baina ez gera konturatzen. Hala ere, Maite, naturgune batean, ez dakit, oian batean edo larre batean, espezie gehiago egonen dira? Gehiago zenbakiz, ez dut uste, ez dakit, hola zenbakikin, baina ezberdinak. Adibidez, gune batean, ikerketa gune batean, balin badauzkagu habitat ezberdinak, adibidez, urmaelak, edo balin badauzkagu ura, edo basoa, larreak, edo hiria, horrek ekartzen duna da espezie ezberdinak egotea. Orduan, espezie aldetik aberatsagoak dira, agian ugaritasun aldetik ez, agian gutxigo daude, zenbakiz, baino ere ikusiko da, atlas hau bukatzen dugunean, hemendik 3 urtera, ikusiko da Iruñeko gunean ere, hirigunean ere espezie asko agertzen direla. Hoi, ze kuriosa, Maite, egiten zait, sorpresa handia egin zait. Hori ze izan daiteke, hirian azkenean badituztelako elikagaiak eskurago, bakigu horrez, zaborretan eta organikoan eta topatzen aldutelako, eta beraz, hirian, behintzat baldin badute zuhaitzen bat, horra akaso beren beharrak asetzeko ez dela tokitxarrena, ez? Badirudi. Ez, daude espezie asko hirigunetara adaptatu direnak, azkenengo urtetan, azkenengo 100 urtetan, ze azkenean, pertsona gehienak hirigunetan bizi gara, eta hor, bai, elikagaia aurkitzen dute, eta bizimoduera aurkitzen dute, beraz, espezie batzuk, bai, ateratzen dira hirietan, diala hiriko espeziak deitzen dioguna. Hori bai, horretarako funtsezkoa da parkeak egotea, ez? Berdeguneak eta zuhaitzak pentsatzen du. Bai, noski, bai. Daude berdeguneak oso garrantzitsuak dira, eta bai azkenengo urtetan, Europa mailan, pixkat berdegunea eta garrantzia ematen ari zaio, eta bai, berdeguneak edukitzea, zuhaitza, sastrakak bai, holako gauzak egiten dute biodibertsitatea gehiago edukitzea, eta ere hiri biodibertsitatea hasi gara ikertzen mundu mailan, bai gizakiontzako, hobegoa dalako biodibertsitate gehiago edukitzea, bizi kalitatea ere hobegoa edukitzen dugulako. Beraz, naiz eta hegaztiak ez gustatu, guregatik behintzat, gure osasunarengatik interesatzen zaigu ere biodibertsitate altuko guneetan bizitzea. Hortxe, hegaztien inguruko mapeo hau egin behar dutela. Maite, galdetu nahi nizun baita ere, ezakit, gai izango garen horretaz gehiegi errateko, baino pixket begiratuta ez dakit, azken urteetan izan dituen eraginak egon diren aldaketak ekosistemetan eta bar, gaizan entzinen errateko, Maite, pixket nola aldatu den hegazti abiagileen ez dakit egoera, ez dakit Euskal Herrian edo behintzat ezagutzen aldugun tokietan, hau da, segura eskere galdetzen badugu gehienok errango gunuke, hori seguro gainberan doala, zeren habitat gutxiago dituzte, kutsadura gehiago, eiza ere bai hor dago, beraz, nik a priori errango nuke, seguro hori gainberan doala. Hala da? Bai, hori esan norbait galdetzen baino edo ikusentzuleak esango dute, seguro gutxigo daudela ni gazteetan gehiago ikusten dituelako. Atlasak horretarako balio dute datu zientifikoak hartzen ditugulako. Oraintxe bertan ez dauzkagu datuak konparatzeko, hain dela 20 urte zer zegoen eta orain zer dagoen. Orduan, olako atlasak balio dute, metodologia zientifiko bat erabiltzen dugu, metodologia zehatz bat, eta hemendik urte batzuetara berriro egiten dugunean, 10 urteetara, hor bai egingo, gai izango gara esateko, ehuneko 40 jaitsi da espezie hau, edo zein da bere egoera. Orduan, datu zientifikoak eta batez ere datu estandarizatuak oso garrantzitsuak dira horrelako galderak erantzuteko, eta mundu guztia galdetzea guzara, txolarre gutxigo edo gehiago. Ikusten dugu gutxigo, baina ez dauzkagu datu zientifikoak esateko leheno 1000 zeuden, oain 500, beraz erdia jaitsi da. Beraz hori galdera oso da, eta ere bai jendeak konturatzeko, datu hauek, datu zientifikoak azkenean garrantzitsuak direla modu egokian hartzeko. Datu zientifikoak ez ditugu, Maite, eta galdetuko izudana ez da bat ere zientifikoa, baina zure impresioa zein da?
Orokorrean gutxiago daudela ikusten da, eta jendeak segurazki leno herrietan, herri txikietan, eta esaten du, leno etortzen ziren, enara, eun ale, eta orain ikusten ditut, bakarrik 25, edo 5 edo, bai orokorrean gaztiak, eta bai Europa mailan eta mundu mailan beherakadi joazte, beherakada jasaten ari dira, eta hori babesteko eta behar duguna da horrelako ikerketak begiratu zer dagoen eta ikusi daukagun, ze gero espeziak ikusten ditugunez, ikusiko dugu ere espezie dauzkagun babestuta dauden espeziak, edo gainbera galtzorien dauden espeziak. Orduan, espezie horiei bagian hemendik aurrera pixka bat gehiago begiratu behar diogu, ez galtzeko gure lurraldetan galtzorian dauden espeziak asko direla. Eta ere bai hegaztiekin, ni ornitologa naiz, orduan hegaztiak ikertzen ditugu, baina hegaztiak ere bioindikatzaile moduan erabiltzen dira. Orduan, hegaztiak ikertzeko lehenengo pausua ere, esango digu gure naturguneak eta orokorrean gure biodibertsitatea nola dagoen. Orduan hori ere ekarriko du proiektu honek. Azkenean pentsatzen dutez, intsektu gutxiko toki batean, adibidez, txori gutiago egongo direla, ez? Eta, behintzat nire buruan toki batean non badiren, ez dakit, ez? Landaredi espezia handitz, ez? Loreak, zuaiskak, olakoak, eta horrez, pinpilinpausak, tximeletak eta ibiltzen dietuik eta intsektuak, hori da niri etortzen zaidana bioaniztasunaren irudia, ez? Hori pentsatzen dut galtzen joaten bada, txori gutiago. Eta honen aritik, Maite, galdetu nahi dizut, laburrean behintzat, zein izaten dire gainbera honen kausa nagusiak, aipatzen alba duzu baten? Hori ere Atlasean azkenean agertzen dira fitxa batzuk, espezie bakoitzaren fitxa, espezia non dagoen, eta gero kontserbazio arazoen testu bat ere agertzen da. Egia da azkenengo urtetan intentsifikazioa eta eman du, norbait bizi balin badaolako gunetan ikusten dugu nola azkenengo urtetan dena kultibo berdinak diren, horrek ekarri du mosaiko horrek, edo leheno ikusten genuen ez duk esatezuna, sastraka batzuk hemen, edo mosaiko hori galtzen joan da, horrek eragina eduki du espezietan, eta noski intsektu gutxiago ditugu, orduan elikagai gutxiago dituzte, adibidez enarak intsektu jaleak dira. Gazti espezie guztiak ez duzte intsektua jaten, baina kasu batzuk bai, eta hori gainberan dauden, batzuk esaten zuna, intsektu gutxiago daude, elikagai gutxiago daukate, enaren kasuan gainera abia egiteko leku gutxiago daukate, ze hauek eraikinetan egiten dituzte, beraz, eraikinak ez dira lehenoko baserriak edo lehenoko etxeak non zulotxoak eta gauzak zeuden, baizik eta bain dena da oso efizientea, pareta bat oso lisoa, ez ditugu nahi hegaztia gure etxeetan, eta horrek ere gainbera eta arazo asko sortzen du espezie askoretan. Hortxe nahi batzen dituen, kausa nagusietako batzuk, horretarako bertzea elkarrizketa bat edo bertzea 14 beharko genituzke. Hori da. Ideiaren bat gainean usteko. Baita ere, Maite, galdetu nahi nizun lehenoaren nintzen pentsatzen abiagile hauetan etortzen zaigula burura irudia hoxen, ez? Kabi horiek adartxoekin egindakoak, baina ez dakit, irudi hori ezalen pixkat komatxo artean bukolikoa eta kabi horiek ere aldatu izanen direla, ez? Nolabait ere, jendartea bera, ez? Habitatak aldatu diren neurrian, eta beraz, segurazkire gaur egun joaten bagara kabi batera, ikusiko ditugula hor, ez dakit, plastikozko elementuak, ez? Lastotxoak, pajitak eta alakoak, ez dakit, kabien beraren nolabait ere konposizioa aldatu den eta hori badakizuen. Azkenengo, jendeak azaltzeko hegazti bakoitza bere kabia egiten du, bere kabi mota, beraz, kabi bat aurkitzen badugu badakigu ze espeziekoa den, edo ze familia espeziekoa izan daiteken, eta konposizioa aldatzen joan da, adibidez hemen guk Donostian kaioen abiak ikertu ditugu azkenengo 20 urtetan, 25 urtetan, eta azkenengo urteetan ikusi dugu plastiko asko daudela. Eta ikerketak eta artikulu zientifikoak agertu dira, plastikoak, gero ere zigarroen koliak asko agertzen dira, eta azkenen kutsadura hirietan ere badaukagu, nahiz eta gutxiago, ez, badirudi garbiago dauzkagula, geroz eta garbiago daudela gure hiriak, baina hori gaztiak hartzen duten osagaietan baldintzatzen ditu bai.
Baitere, bukatzen joateko, nola egiten da mape hau? Hau da, joaten zarete zuek zientzialariak hor hiriko parkeetatik entzuten eta ikusten edo nola egiten da hau? Bai, lehenengo gauza egiten dena da, lurralde bat kuadrikuletan banatzen dugu, laukietan banatzen dugu, eta pixka bat kuadrikula horiek, pertsona bate kuadrikula bat joaten denen zentsatzera, kontatzera eta ikustera ze espezie dauden, ez ondokoarekin ez nasteko, ze oso garrantzitsua da protokoloa, lehen esaten nuena. Eta adibidez, Iruñerrian dauzkagu 678 kuadrikula, eta hori banatzen dira, eta gainera ez dugu esan, baina proiektua da hiritar zientzia proiektua. Beraz, edonor parte hartu dezake, zientzialariok jartzen dugu metodologia, nola egin behar den, oso garrantzitsua da, badiez, ordu bete egotera kuadrikula batean, ibilbide bat egitera, kontatzea, protokoloa ezin da aldatu, ze azkenen pentsatu kuadrikula guztietan protokolo bera erabiltzen dugu, beraz gero datu horiekin, datu estadistikoak ateratzen ditugu, mapa modelizatuak, eta estadistika asko dago atzean. Eta hiritar zientzia proiektua izan dako, edonor parte hartu dezake, beraz, norbaitek parte hartu nahi badu, daukagu web horri bat dela abespamplona.es, hor dago informazio guztia, mapen kuadrikula ikusi daiteke, eta bertan pertsonak egiten duela kuadrikula bat elegitu, adibidez zure herri ondoan edo zure normalen egunerokotasunaren lekuan hortxe hartzen duzu kuadrikula, eta da ordu betez kontatzea ze espezie dauden eta ze espezie aurkitzen dituzun kuadrikula horietan. Eta hori egin behar da astean behin edo egin denboraka? Horretako ere protokola dago, lehenengo 2 bisita egiten dira kuadrikularo, dela apirilak 15-etik maiatzak 15-era lehenengo bisita, eta bigarrena maiatzak 15-etik ekainak 15-era. Eta orduan data hauek dira, hegazti abiagileak komentatu dugunez, hegazti abiagileak ikertzen ditugulako, eta oso garrantzitsua da hori protokola jarraitzea eta lehenengo bisita egitea, beraz, 2 orduz kuadrikularo, baina datu asko ateratzen dira, beraz, ez da esfortzu asko, noraite parte hartean nahi badu, bada 2 hilabetetan 2 ordu, osea, ez da kuadrikularo, ez da asko, eta horrek gero, ikertzaileok datuak hartzen ditugu, begiratzen ditugu, eta horrekin mapak eta konklusioak aterako ditugu, aurten eta aurrengo urtean zentsuak egingo dira, eta gero urte betez daukagu datu horiek aztertzeko eta balioztatzeko, eta azkenean atlasa egiteko, jendeak edukitzeko liburua, ikusteko zer dagoen eta non dauden espezie hauek. Bakarrik Maite, egiteko lan hori, jakin beharko da zerbait ornitologiaz, ez? Ez dakit, aitzen duzunean soinu bat errateko, hau da, espezie hau edo beste, ezagutza izan beharko da, beraz. 5 minutos? 5 minutu. 5 minutu, ez? Arkatu, zesate zenean? Espera, Maite, lo que pasa, claro, egiteko lan hori, ez, herritar zientzia lan hori, ez dakit, ornitologia zerbait jakin beharko da, ez, joateko paseatzen hor kuadrikulatik eta hitzen duzunean soinu bat, ez, txorien kantu bat errateko, hau espezie hau da, berau, claro, ezagutza bat ere izan beharko da horretarako. Hori da, ezagutza jakin pixka bat eduki behar da, eta bestela, lasaiz, ikastarok ere egingo dira proiektu honetan, egiten dira ikastarok, web horrian, abespamplona.es web horrian agenda bat dago, eta bertan ikastaroak daude. Beraz, norbaite parte hartu nahi badu, baina ez daki hegaztietaz, aurten ikastarok egin daitezke, eta aurrengo urtean parte hartu. Edo pixkat binaka ere egin daiteke, pertsona, igual badago jende bat norbaite gehiago dakiena berari lagundu. Eta ere proiektuak ere egiten du, albidetzen du laguntzea zitakin, behaketa zehatzekin. Hau da, protokoloaz gain, behaketa guztiak apuntatzen ditugu, hau da, nire etxe ondoan daukat enaran kabi bat. Datu hori ere importantea da, eta web horrian jartzen dugu nola esan, nola nun jarri, eta hori ere parte hartzeko modu bada. Osea, ez duzu protokoloa egin behar, baizik eta behaketa suelto horiek ere garrantzitsuak dira, eta beraz, norbaite parte hartan nahi du, bestela korreo bat ere badago web horrian, beraz idatzi, norbaite hori, bali badauka gogo asko parte hartzeko eta ez daki hegaztietaz, ere soluzioak badaude. Aukera beraz, ez dakien, ezagutzen ez dugun jendeak ere bai,
horretan parte hartzeko, eta gero nik uste dut izan behar dela zerbait aski ederra, hiritik joatea, edo zein, ez? Paseotik kanpoan eta entzutea soinu bat adibidez, eta erratea, ostra, hau zurretzkira, txolarre bat edo zozo bat, edo dena delakoa, hori izan behar da aski polita, zeren guk normalean joaten gara eta entzuten duguna da asots bat, ez? Erraten dugun txoriak, daude txoriak, baina ez, karo, dire txori espezie batzuk, eta horiek beti identifikatzea aski ederra da. Bueno, hortxen, gonbitea herritar zientziak imen honetan ere parte hartzeko, eta bertzetik, esperatu beharko dugu, urte batzuk, 3 urte, mapeo hau izateko, atlas hau pixkat osatuago izateko, eta orduan, jakinen dugu, hementxen, Iruñerrian, ze espezie, ze hegazti abiagile ditugun. Maite Laso, gaurkoan, Arantzadiko ornitologia saileko kidea, ikertzailea, hemen guri guzti hau azaltzen, beraz, Maite, eskerrik asko hartu zuen denbora honengatik. Bai, eskerrik asko zuei. Esatezunez, 3 urtetan liburua edukiko dugu. Bai, 3 urte dira, hori, azkenean datuak ikertu egin behar direlako, gero aztertu, gero datu asko daude, ordu jendeai animatzeiot parte hartzea, oso proiektu polita da, eta adibidez, hegaztia jende asko ditu gustoko, eta hori, parte hartu, nahi baduzue idatzi lasai, eta horretarako gaude. Eskerrik asko. Hortzen gombitea, milezkera zuri Maite. Guazen orain, Iruñerriko udaletako albistekin, zehazki Aranguren eta Iruñea. Arangurenen 2023ko ekaineko mutiloko jaietarako egitaraurako azal lehiaketa plazaratu dute. Lanak aurkezteko epea apirilaren 11-tik 28-ra izanen da ordu bata arte. Aurtengo sariak, aurren kasuan, 120 euro ikasmateriala erosteko txartel batean, eta helduen kasuan 600 euro kopuru horri pefezari dagokion atxikipena kendu beharko zaio, hori bai. Horretaz gain Arangurenen Ibarreko iturriak apirilean erekiko dira. Udaberriarekin batera temperatura altuak, hasi badira ere oraindik izotza espero denez, iturriak itxita egonen dira apirilaren hasiera arte. Aste artean erdialdean temperaturak apur bat bera egingo dutela uste da eta asteburuan ere prezipitazioak egon litezke. Beraz, izotzaren ondorioz, hodietan egon daitezken izotzek eta bestelako kaltek saiesteko iturriak ez dira erekiko ermezela apirila hasi arte. Eta Iruñean, Iruñeko hiriko gorputzak foru gobernua osatuko du larunbat honetan historian lehen aldiz. Gainera, segizio hori bik inmaterial gisa aitortzeko ekitaldia, pantalla erraldoi batean, jarraitu ahal izango da Gazteluko plazan. Horretaz, aparte Iruña baitere lehen hezkuntzako eta hezkuntza bereziko 1700 ikasle baino gehiagok parte hartuko dute ikasturte honetan ikastetxe publiko eta itunduentzako antzerki tailerrean. Proposamen didaktikoak 50 minutuko 28 saio barne hartzen ditu, 27 ikastetxeko lehen hezkuntzako, lehen eta 5. mailetan trebatutako 86 talderentzat. Eta azkenik Iruñeak bat egin du Menores ni una gota kanpainarekin gazteen artean alkohol kontsuma prebenitzeko. Rocío Ramos Paul, psikologoa, Supernani programakoa, familiekin bilduko da datorren apirilaren 20an Cibibox Kondestablen. Hauxen, hemen gaurko ze magazinean eskaintzeko genuena, hori bai, aurreko astean erran bezala, orain astero jarriko dugu hemen magazinean naizen elkarteak egin duen sketch zikloko sketch hoietako bat, 5 sketch egin dituzte, sexu hezkuntzaren inguruan eta gaurko atala sexu identitatea. Horrekin agurtzen zaituztegu. ¡Ahí Kein Satz. Joder.
Egunon! Egunon. Zertan zabiltza, Jose? Kakasarra bakizu. Aklaratzen ari nintzela busti, hoxe. Behin fregatuko dituzu 2 plater xisterinda, benetan. Lur non da? Bere lagun batekin. Nola lagun batekin? Ze lagun? Nei hitzai gustatzen etxe hontara lagunak abixatu gabe ekartzea, Ez Jose. dakit, Mariasun, neska bazen, ez diotena galdetzen. Eta, tio, ke asko. Zene, zu busti egin naiz. Nor dago gelan? Auster da, galdeketa bat, ez gaude larrutan. Lur, favorez. Ama, bromazan, Marta da. Ah, Neska jatorra ematen duen, ez hau zen. Nolatzen nola ezagutzen. hoxe ezagutzen dezula, Jose. Koldo eta Mari Jose dena. Baina horiek ez altzoketen seme bat. Bai, leno bai, Markel. Ez, ama, leheno ez. Marta beti izan da neska. Markel izen aztunen de bai. Bueno, Nik ez dut ezer ulertzen, Jose, eske batzutan asko notatzen zaizu motza zehala. Koldo eta Mari Josena. Neska bat ematen duen mutiloi. Idale, ez dula neska bat ematen. Neska dela. Bueno, a ber, Maitia, Markel o Marta... Marta. Marta, jaio zen bezalakoa jaioko zen, baina... Ba, jaio zen bezalakoa jaioko zela, baina... Pitoarekin esan naizu. Bueno, Jose, utzi zazu trapuzkin ja. Hoi, aspaldian lehortu zaizu. Oaindik azalden bartzaizue, zakila duten neskak eta bulba duten mutilak daudela. Eta ni txikitorako geratu naiz da igual. Zuetzaz inora. Ez que zer da neska izatea? Zer da mutila izatea? Hemen ondo? Piskat eskubirago... Eskubirau. Hortxe. Vale. Keba, zer da mutila izatea eta zer da neska izatea? Hola, de repente? Bai, eske kuadroko gorputzei begira neola okurritu zait galdera. Zer da neska izatea edo zer da mutila izatea? Ba, sexua, ez? Bai, claro. A ber, baina ton teorias. Osa, nola ezberdin du zer den mutila izatea eta zer den neska izatea? Bueno, baina kontutan hartu da neska edo mutila izateko modu asko dauela. Ja, a ber, nola dakigu norbait neska ala mutila den. Ze, ez da, portaeragatik badakigu ez dela. Jazkeragatik ere ez. Ia luze edo motzeraman ez da ere. Eta genitalengatik ere badakigu ez dela. Bueno, eta bere burua neska edo mutil moduan hautematen ez dauen jentia beba bau. Bai, klaro. Aberraitzizu, zer zara? Ni, Bai, neska. zeba. Ara sentitzen naizelako. Osa, a ber, ez da hori bakarrik, hori baino gehiago da. Barruti datorkidan zerbait da, badakit. Osa, ni neska naiz, badakidalako neska naizela. Bueno, ba, ez dago beste bueltaik emun biharrik. Kontua da norberak badakixela zer dan, eta punto. Osa, ez da aukeratzen edo erabakitzen dan zerbait. Bazara, eta listo. Bai, noski, baina jendarte batean bizi gara, gizarte batean. Eta ingurukoek gugan ikusten dutenak, hau da, nola ikusten edo nola begiratzen gaituzten, horrek ere badu eragina gure neska edo mutil jakite hortan. Dudabarik. Eta norberak daukon bere neska edo mutil izeteko autopercepzio hori gainontzekoen begiradarekin elkarrizketan, holaxe doi eraikitzen sexu identitatea. Hau da, ni nazen neska edo mutila izeteko dauketen nire modu berezisa. Ze kuadroa. Bai, oso zaila esplikau dut, ezta. Ez, kuadrogatik egin naiz. Oso polita alditu da. Bai, erra da. Igual pixkatoker. Bai, igual, onutza duan. Beste aldera, bai, A ber, gehiagin jarri dugu. hortxe. Hor bai. Zuta, ze gauza, Jaio berri bat neska ala mutila den erabakitzeko genitalei begiratzen zaia. Eta hori suposizio bat baino ez da. Ze, ume horrek zer den esateko gaitasuna duen arte, ez dugu zehatz mehaz jakingo zer den. Eske, ze jaleu daukoen sexu eta genitalen artien. Behin entzun hauen, sexu identitatea ez dagoela hankartien. Egoterakotan, belarri artien dagoela. Aitzei prozesu kognitibo badala, prozesu mental bat, oza, buruen dagoela. Así que, de repente imaginatzen zaiut kopeta erdian zakila hondi bat. Bueno, kontu da, gehienetan mutilek zakila daukienez eta neskak bulba, jaixo berreikian egiten den suposizio horrekin, asmatu egiten da. Horri ditzagako zissexualitatea. Zissexualitatea esan, a Por ver. favor, esan zion, izen errexagoik. Zissexualitatea. Hoi da. Baina beste hainbatetan, jaixo berreikian egiten den suposizio hori, ez dator bat, gero pertsona horrek adieraziko dauenakin. Horri transexualitatea ditzagako. Bai, osea, zakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Hori da, eta gero kontuen hartu dira da, badauela, ez zakil baten, ez pulo baten antzik ez daukon genitalak daukon jentia. Edo inkluso genitalik ez daukon jentia. Eta horrek gogorarazten digu, Lehen esan duguna. lehen esan duguna. Genitalek Genitalek ez dutela ez dutela, sexu identitatea sexu identitatea
zehazten. Ontxe esan duzu? Bueno, modu bakarra dau, norbait neska da mutila jakiteko. Berari galdetzea. Galdetu. Galdetu. Bueno, ondo geratu da, ezta? Sexu identitatea. Mutil edo neska izateak zerikusia daukan norberak bere buruarekiko daukan pertzepzioarekin. Sexu identitatea da ni naizen neska edo mutila izateko nire modu berezia. Genitalek ez dute sexu identitatea zehazten. Kasu gehienetan mutilek zakila daukate, eta neskek bulba. Eta badaude ere zakila duten neskak eta bulba duten mutilak. Norbait neska edo mutila den ziurtasunez jakiteko modu bakarra dago, berari galdetzea. Ja, ontxe, Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.